goizeko lehen argiak ikustera brankara hurbildu eta itsasoko haize arpegian sentitu duenean, gizalezko laztanura, inolako zalantzari gabe, edozein maitaleren musua baino hobea dela erabaki du Ebek. Bezperan, Aruseko portuan ontziratu zenetik ez da bere gelatik atera, eta damutu egiten da orain. Egia da, Bartarretxean, ordenagailuan datu eta txosten ugari errebisatzen aritu zela badazpada. Ziurtatzeko, eta horren ondoren izugarri nekatuta eta atxeden beharrean zegoela, baina eguzkiak urrazala nola ebakitzen eta gorritzen duen begira, gauez izarrak ederrestera kubiertara atera ez izanaren pena sortu zaio, orain erremediorik gabe. Gainera, Jutlandia Ferris konpainiako itsasontzia bikainak direla onartu beharra duen arren, logela txukuna da, dutxa beroa, oestu xamar baino erosoarekin gau osoan ez du begirik bildu. Eta ez olatuen kulunka eta gora berengatik. Ez die antzeman ere egin haiei. Bere baitan itsasaldi bortitzagoa darama Ebek. Eskerrik asko etortzeagatik, gaur okazio berezia da. Zeren bi liburu aurkeztera gatoz. Bi liburu, bi idazleek idatziak. Pragmatismoa eta idealismoa, egitateak eta ametsak, impultsoa eta zuhurtzia, prosa eta poesia, presa eta pausa, Martin eta Xavier. Duki joate da Sancho Panza. Xavier eta Martin. Hauek arruntu dute elkarrekin idaztea, ohikoa dute elkarrekin lan egitea eta hainbat liburu idatzi dituzte elkarrekin. Baina bakarka ere badute beraien ibilbidea. Batak batez ere eleberria idazten eta besteak batez ere novela, barkatu poesia idazten. Hasi gaite zen Xavierrekin. Zure pasarte bat importanteena. Zure pasarte bat berriro itzuliko baliz novelako pasarte bat irakurri dute hasteko. Novela bat akaso harparekin, harpa doinu horiekin hasiera batean lotu daitekeena, baina pixkanaka akerraren, adarraren, hotxaren alderantz jotzen duena, ez? Thriller bat da, zure novela. Bai, berri itzuliko balitz, nolabait definitzekotan, ba, novela beltz bat bezala definitu genezake. Eta, da novela beltz nordiko bat, esango dugu, Danimarkan dago kokatua, Danimarkako uarte txiki berrien, Hinsborg izen adon uartearen, asmatu duten uartearen, mapan eta Google Mapsen ez da gertuko. Baina, bai, ba, thriller, novela beltze modun dago egitura datua, alderdatik harpa nordiko edo eskandinaboak edo lakoak ondo etorreko zeskin. Carlos Jaso da protagonista, iruñarra. Bai. Iparralderantz jo duzu kokapenean, baina protagonista bertakoa da. Bai. Novela hau zerbait ez gai orokorra zerbait ez doala esatekotan, ba, arrotza izateari buruz itzin edun novela bat dela esango nuke. Eta hortaz, ba, arrotza izateari buruz novelak idazterotan bi aukera neuzkan plantatu zitezkean, batzen arrotz bat Euskal Herrian kokatu eta protagonista ipini norbait arrotza zen Euskal Herrian, edo euskaldumak atzerrian ipini protagonista zela, eta hori da, ba, bigarren hori izan duzan nire aukera. Eta Carlos Jaso izeneko Iruñako musikari bat
da protagonista nola honetan. Ez protagonista bakarra, bada beste pertsonai bat berekin garrantzia konpartitze duna. Baina nahi nuna zen irakurle euskaldunak, gero irakurle daniarrak danierara itzutzen nian beste erate irakurreko du noski, baina irakurle euskaldunak ba, irakurtzen novela hau senditzia bere haragitan ba, zer den atzerritarra izatea. Bai, atzerritarra, etorkina, imigrantia, ohituta gaude pixat paternalismo, osea, kondesentziz hitzitia kanpotarrei buruz, baina zuk kanpotarra zeanien, beste herrialde atzertarratien bizi zeanien, eta lehen pertsonen sentitze dezunien zer den, ba, hizkuntza arrotza izatea, ohitura arrotzak, kultura arrotza izatea, ba, badana beste eratea bizitze dezu, eta protagonistak bueno, hori hori bizi dut eta irakurlea ba nenun baita hori sentiraztia. Hor badago personaje bat Oibin izena duena eta hasiera batean Carlosen lagun bezala agertzen bada ere pixkanaka bihurritzen doa, ez? Novela bihurritzen doan heinean, bihurritzen doa orduan eta beltzago bihurtzeraino, ez? Eta sentsazioa daukat Oibindekin batera bihurritzen dela novela bera irakurlea estrangulatzeraino iaia. Bai, bueno, hor bada Danimarka aukeratzekoan eitzan izan hola, hausa zeo, kasualitate zezik eta irakurtunako egunkari batian bueno, bere gara jaren, ondala pi, iru urte, nora honekin buruan hasi nintzen ean Danimarka zela, Europa mailan arrazismori dago kionez, ba, arrazisten azan herrialdia eta bada esatia, ez? Gaur gure inguruan gertatzen gauzegin eta gehien bat, kontutan hartuta, iparraldeko herrialde horiek geuregan, geure mitologia ideologikoan daukaten ba, fama honak inez. Ondala gutxi, atzo eraneon, irakorren zehat beste egunkari espainiar batian, Danimarkako eskuin muturreko aldarri batek, esan dezagun Danimarkako boxek ba, proposatzezula, ba, atzerritar guztiak Danimarkako halako uharte batean bateratzea. Sartu ba, Euskal Herrian izano uhartean sartuko gantuko bezala, ez? Hartu atzerritar guztiak eta izanon sartuko ditugu. Ba, Danimarkan ere ba, antzeko proposamen bat egon du da. Atzo, eren egon. Benetan handa hon alderdi eskuindar batek ba, hartu Danimarka etorrien atzerritar guztiak eta sartu uarte batien, ez? Eta, bueno, Oibin, zuk esan dezun personaje honek hasieran Carlosekin Iruñako protagonista honekin bak harreman gertuko bat, baina gero eta gotzago, urrunago bihurtzen nahi jutea novela horrea joan egin nien, eta bada lagan metafora bat, ez, ba, atzerritarekiko Danimarkan ba, daun harremanean inguruan. Amaierak berdin du, heriotza bera errima bat baino ez da. Arratsaldeon. Homo edakorako dizuet? Nire izena itsasoa da. Nire izena itsasoa da. Naiz eta beste mingain baten guztidurarekin izan. Amaierak berdin du. Heriotza bera errima bat baino ez da. Nire izena itsasoa da orain. Gainontzekoen ura. Arrotz izateaz, arro egotearen borondate uholdetua. Norbere pelukari hile bat erauzi edo ukabilaz manikien Espainiak zartatzea bezalakoa. Gerra eternoaren baitan, menia beti ereko baten poz diluitua. Lubaki gorbanen traidore bilakatzea, azkenik ere. Gerrina ahituen paisaia hiartua. Nire izena
itsasoa da. Baina nire zoritxarrerako ez da gatzik, oroitzen ez dudanik. Winston, aurkezpenean entzun izun esaten, kontu interesgarri bat ez. Nola saiatu zinen laugarren poema liburu honetan, zeure bertsio bat bilatzen, ez? Zeure gandik ies egiten, nola behar. Eta bada, akaso, ohiko inertzia bat artistaren ganez, bere gandik ies egiteko, beste zerbait bilatzeko lan hori. Baina zenioen, azken batean, zeure buruarekin topatzen jarraitzen duzula. Bai, egia esan topikoa da. Hain topikoa, jarri daitezkela konparaketa, hori, Bagdadeko eta Isfahaneko lapurrarrek edo merkatariarrek heriotzat azokan ikusi eta zaldiz Damasko araino ez egin noa juntzan eta berrero heriotzat topatzen duen bezala, ez? Edo kabaz bitxena berren du. Nire kasuan ez da bakarrekan nik uste danok saiatzen gara idazten dugun edo sortzen dugun egin pixka bat distantzia bat hartzea zeure buruana. Ni konkretuki, hondikan inozoago izan nahi izan nun. Iesin nahi izan nun, hori dela, hogei urte egin nintzen hortara. Eta evidentemente, porrot total egin dut. Baina, bueno, lagun batek esan zen, poema liburua irakurri ondoren, Odisea antzeko zerbait idatzi gute nuen, edo bueno, gogoratu gote zion, eta horren antzea, irutze zei, elmugara ez iritsi arren bideak merezi izan dula, eta bideak bere gazi eta gozoekin, eta bere akatzekin, nik uste beti merezi dula, eta bueno, kasu honetan saiatu naiz, orain dela hogei urte idatzen nuen lehendabiziko nire poema liburua Katiluaren ipurdia izenburuzun hartara itzultzen, ez der lortu esan dut bezala, baina bueno, alegin egin gustu bat duniz. Katiluaren ipurdia lehenengo poema liburutik ona, bada iluren antzako bide bat, ez? Nola bai, nahi ala ez? Bueno, nahi ala ez hortan, esango dut. Bada, ilunerako bide bat, baina, bueno, ez erabaki baten isla. Hau da, ni horrean, horrein ere bai. Horrean inozo nintzen dagoen tontoa. Baina, bueno, egia esan mugak oso. Esaten dute, gaztek ez jakintasunaren aurka burukatu behar dugula. Eta zaharrek aldiz, borrokatu behar dutela esperientzia den hor. Oier gaztea da. Bai, ba, arrazio ematen diote, ez dakit Groucho Marx esan zuen edo Gandhik esan zuen. Baina bai, edo oierrek esan duen. Baina bai, hain zuzen ere zoritxarrez, nire idazkera iluntzen junda edukialdetik eta bai edukialdetik eta bai idazkeraldetikan ninun arindu, ninun argitu, konstientekin. Ez zuzen ere izaerari eta esperientziari kontra eginez. Eta esan bezala ez da posible. Xabier, berriro txuliko balitzi idazkeraz gainera editore lanak egin dituzu poema liburuan. Anaiaren editore lanak. Nola izan idazle eta editore batera, eta nola editatu zure anaiaren liburu? Bueno, ba, zintzilu izan ez. Ez du beste dibidik. Beak nigan konfiantza ipintzu idazte duen guztien. Ez nigan bakarrikan. Martinek zose idazte duenean pasatzein niri eta pasatzei gu gure arrebaia, itzi garrai baita idazea dela. Eta bakitzak gure iritzilean batei jogu.
eta beak guan jarri konfiantzai ondo erantzuti arren, ba, egitezen da jo, ze, bat ematek behatzen behar zure begia ezitekoa eta esaten behar zu, ba, nahiz eta gaizki daulen pentsatu ondo hola esan, ba, gaizki ze zure lan egiten ez, ba, Martinek zer egin behar zaiten ean, nik gustatu zaiten ez ari, asko gustatu zait, zer egin gaizki dauna, o etzaitena gustatu, nire gustatu bat esatea, etzeliko, hau etzeliko gustatu. Poesia ez baita generoso objektiboa? Ez da objektiboa literatura orokorrean. Bueno, ez dakit, ni egon izan duena ez literatura epaimaietan, eta ez da salto alturako, osea, epaimaietan naten bezala, ba, bat laurogei salto egiten lehen badezu, pasatzen zu zer langa, eta bat laurogei bat iruditen beretzik salto inezko ez, baizik eta edo perso txapelketatian, horakotan egon izan nahi ze epai bai. Bat ematek zerbait literarioa edo artistiko egin eta zu epai mahi zaude nian, da gustatu zait, ez zait gustatu. Eta, ba, ni Martinen editoren lan egin izan dut nian, bueno, ni ez daiz poesi idazle, baina bai poesi irakurle, eta asko guztiz egin poesia irakurtzea, eta Martinei, ba, esatea, ba, poesia honek asko balioik, eta beste hau, kenduko nikek. Berdin, Martin, berriro itzuliko balitzea itzuliz, zure lana zein izan da editore bezala anaiaren zat? Nik uste, beste elkarrezketaren batean galdetu ziatera hori, eta nik uste aholku bat, besteak beste, jamen aholku nik uste nagusi bat eman jola. Ezak pentsatu. Nerekin konparatuta, ikleno hasieran indeko lako pragmatismo eta espragmatismo eta txuri eta betz eta golako ezberreketa bat gure artian, baina Xabik diruien, ez dakit diruien edo ez diruien oso espontaneua, baina oso zerebrala da, oso eskematikoa da, oso kuadratua da hortan eta joten da iste asko zentzu honean diot, idazkera eta eskema guztia. Eta nik uste honek, bere liburu honek, badura, behar du, thriller bat da nenean eta genero betzeko da nenean, ba, bukera bat lotua, baina pixka bat oso ritmo biziko dela irutzen zait, batez ere bi alde nabari ditu eta bigarren aldetikan aurrea eta esan, bueno, juni dazten. Ez itxon esan, hau ez zait gustatzen, ala beste gai? Bai, batez ere bukarari zago gilonean, bai. Beste goza bada kasu entzien edo ez, baina bai, ez, nik uste batez ere idazkera aldetikan behak oso epe nahiko laburrean idatzetako liburua da, eta reimuan ikustet hori irakorketa reimuan ere nabari dela. Eta, bueno, baditu bere, bueno, ba bere bertutak eta bere akatzak horrela idazteak, baina, bueno. Bai, nire aldetik hori berri utzuliko aldiz errenka da nire irakurri nuen liburu bada ez, harrapatu ninduena. Eta Martinek aspaldi harrapatu ninduen bere poesiakin, beraz ez dut telorei botako, bezala jipoituko nauzue. Nik galderaren bat alin badakazu ezuek publikotik egiteko eskertuko nuke. Ze hau nahiko nuke parte hartzea egotea baita ere zuen aldetik, ez? Liburua erosteko aukera dakazuen aldetik. Norbaitek galderarik badauka bi anai bizkientzat? Venga, apurtu kristal hori, badakazue galderaren bat, seguro. Hor gripara ikustitut, ez dakit. Ez, Fernando? Zerrez? No me fastidies. Bueno, beste gabe, ez dakit... Olakotan galetzea, oier, zera, horri zera, partez, eta beste proiekturik bada esute... Eta zemuz bestela, eta nahondo? Gauza luzatzeko esatean gauza, beste proiekturik eta...
Bueno, esan behar dago, badaz gaula beste proiektuak. Literaturatik pixka bat urrunduak batzuk. Gidu egin zen gabiltza azken aldien, Martin Dabilok buru belarri. Batzutan Oier lagundegula. Sartu beha azken aldien filmin eta telebistako gidoien mundu interesgarri ilun horretan, esango dugu. Eta ba, Irurok eta Iker Trebiñok, Iker Trebiño, ozera, filmeizio zentariak alako talde bat osatzegu txurtxil izanekoa. Eta gero, ba, Martin Dabilagoa ba, azkagu beste gidoi batzuk idatz eta komiki entzako. Zer, komiki munduan sartu ginean ustekabian, ala, ba, lagun batek eskatuta gidoi bat idazteko, eta azken nien ba, bos bat gidoi idatzeta azkagu. Ta. Oain, Estatu Batuetako editorial batek publikatuko izu lehenengo komikia, ez da? Bai, hemendik hilate gutxitara, ba, 2019 hasieran, ba, Insect Editions izeneko San Diegoko argitaletxeak argitaratuko gure lehen komikia. Eta Martin Dabilok San Diegoko Comic Con edo San Diegoko komik festivalea joteko aukera izango dugu. Eta, bueno, ba azkagu beste proiektu batzuk Angulemako festivalian kolokatzeko tan gaudenak, eta dakogu biharrengo proiektu baita ere, ba, Estatu Batuetako Scout Comics argitaletxeak argitaratuko duna baita ere 2019ko bukeran. Eta egia esan, pixka gabiltza, ba, literatura eta gidoiak tartekatuz, eta, bueno... Ba, literaturak erpegin asko baititu. Bai, bueno, ez dakit nun bukatzen literatura eta nun bideo egintza, ez? Hori igual, hori erronatzaleko bat... Ez da bukatzen, ez? Ez dakit, bideo egintzaren literatura da. Bai, bai. Eta nik adibidez, bat emateke, bueno, karko izan egin diate elkartzeko da, eta esate zidaten, ba, zure novela beltzonek, ba, sinematografikotik asko du, ez? Ba, nik uste, ba, azken alian, ba, gideo egintzan egin ditugun ba, bueno, murgiltze horiek eta ba, eragina izan dutela baita nire idazketan. Eta Martinen poesian espero baietz, baita. Eta, bueno, ba, bai, ba, bat erpesti elikatze dula, ez? Bueno, eskerrik asko denoi. Bai, bai, eskerrik asko denoi eta eskerrik asko zuen galderen gatik, batez ere. Berriro itzuliko balitz, elkarren estanean topatuko zu eta baita ere Winston, poesia liburu bikaina. Eta amaitu horretik bait, irakurriko digute Winstoneko Winston poema. Poema ederra. Besterik gabe, gero nahi bat zu etorri ona liburuak sinatzea edo liburuak ekartzera, ba, ongi etorriak zuen. Eskerrik asko denei. Tanatoriokoek eskatu ziguten aitaren hilotza behar bezala jantzi ahal izateko. Traje bat, jaka, prakak, gorbata behar bada. Eta amak topatu zuen, armairuan aztarrika, jaka urdin argi baten barruko poltsikoan. Winston pakete gorri bat, zigarro bakarra, bihotzean gordeta zuela. Begira non ezkutatzen zituen. Hiru ordu ere ez hil zela, eta ezin oraindik haserretu. Nik hartuko dut, ama. Gauean erreko dut etxean. Zapata beltza, gorbata grisa, alkandora krema kolorekoa. Barruko arropa beharko aldute, ez dakit. Lixiba tankera hartzen du hasieran heriotzak.
horrela izaten da beti. Oraindik ez da zurea, zuria baino ez. Jarri bada ezpada ere, ohe gainean utzi genuen prestatuta, hurrengo goizean eramateko. Ama utzi duen, ardo botila bat ireki nuen, negar egin nuen, aitaren azken zigarroa erre nuen. Ze azkar dena, berehala, nintzateke, genuke, nezake, berehala, ke. Berehala, kaxak horri guztiak huts, paper oro errauts. Winston, Wittgenstein, Ezra Pope, malkoek ez zuten ia borobiltzeko astirik. Eta zer, gezurra baitzen esan zigutena. Zu, ni bezala, bizitzak erretzen zintuen, aita.